Oraintsu, amaitu ditugu Santa Teresaren jaiotzaren 5. mendeurreneko ospakizunak. Eta medio askotan ikusi eta entzun dugu Teresa emakume harrigarriari buruz. Eskualderriko Karmel Darrok, omenaldi berezia egin nahi genduan mendeurren honetan. Eta hau, Santa Teresaren idazlan guztiak euskeraz ataratzia izan da. Emakume miresgarri hau Euskal Letretako plazara agertzea plaza txikitsua bada ere, ez dala gutxiestekoa uste dut. Are gehiago, ekarpen ederra izango dela. Hori izan nahi luke gure argitalpen honek. Santa Teresa oso osorik gutunak ere barru direla. Liburuki bakar batean, Euskal Letren plazara eta euskaldun guztientzat eskuragarri agertzea. Eliza Katolikoan garrantzitsua izan dan pertsona baten obra euskaratzea hizkuntz ondarea da. Alde batetik, euskaldunen esku obra garrantzitsu bat jartzea aukera ezin hobea delako gure hizkuntzaren kalitatearen ikuspegitik. Eta bestetik, ekarpena delako euskera aberasteko orduan ere. Sorionak beraz itzultzaileei. Sorionak, nola ez Karmel taldekoi, auzolanaren bidez beste behin ere jarri dituztelako halako erro eta abe sendoak euskeraren esparruan eta bide beretik Santa Teresa Jesusenarena jaiotzaren 5. mendeurrena ospatzeko tenore euskalduna ahalbidetu dutelako.